Berriozales, seigarren eguna du gaur korrikak, seigarren korriklika dau, Arabako lurretan ibili da korrika, gaur bi mugarri garrantzitsu izan ditu korrikak, batetik Bastidan elkarlaneko kilometro egin dute euskalgintzako ordezkariek eta erakundeetako ordezkariek, eta gauean Trebiñun amarrak aldera erdia gaindituko du korrikak, 1280 kilometroa izango da. Bi mugarri handi beraz gaurko korrikan, ikus dezagun txakur gorrieko lagunek zer mugarri ekarri ditute gaur. Amargarren korrikan, 1987an, Juan Gorriti artistak berritu egin zuen korrikaren lekukoa zena. Hasiera hartan Remigio Mendiburuk egindako jatorrizko diseinua errespetatuz. Bal dago transmisioa adierazteko lekukoa eskuz esku pasatzea baino metafora egokiagorik? Oteizaren eraginez edo, barrua utxik duen egurrezko lekuko bat. Baserri tresna baten kirtena oinarri izanik ere, hiriko kea arnastu duen lekuko bat, eskuz esku. Lehenengo urtean Bilbora iritsi zenerako, barruan gordetako eskutitza falta zitzaion lekuko bat. Urtez urte, norberak norbere mezu eta ametxekin bete duen lekuko bat. Beteluko artistari entzun diot berriki, antolatzaiek lekukoa eraman izan diotela hainbeste jendek eskuztatu izanak sortutako zikinkeria kentzeko eskatuz. Berak ezetz erantzun du noski. Lekukoari historia zatia kentzea litzateke hori. Eskuz eskuko transmisioak dakartzan higadurak ezabatzea. Izkiak izkututik abatu zarkira gabian kaluzekin korrika asira. Jende asko ikusi dugu Araban errepide bazterrean korrikaren lekuko hartzeko zain, hoietako batzuekin hitz egin dugu lekukoaren zain zeuden une hori nola bizi izaten ari ziren, haiekin bakarrik ez, furgoneta barruan korrikan 24 ordu furgonetak zaintzen egoten den jendea ere harrapatu dugu, ea zer kontatu diguten. Ba, Aloña naiz eta bueno, ingo ditut mendialdeko kilometro batzuk korrika. Hasiko naiz Maeztutik, Maeztun bizi naizelako eta saiatuko naiz kanpezuraino joaten, han nere umeek korrika ingo dute, eskolan antza joaten dielako eta bueno, ba, Amestiko kilometroa eta Lamingorrien kilometroa eta bueno, aldituten gehienak ingo ditut. Zerratik korrikan? Bueno, ba, euskararen alde moitu behar dalako eta batez ere mendialdean ba, behar dalako. Premia badago, nola ikusten duzu euskararen egoera hemen? Bueno, ba, badao premie. Badao jende asko badakina, baina ba, utxura gatik eta ba, itzaiten ez duna, eta badao handik itxeko zereine badao handik. Bueno, pues, hoi hundi gatoz, eta fiskat DBH-ko ikasleak, nola, Arabarri esatik behatko pasatzen denez, atxaldean pasatzen denez, sasatzeko eta zegoen gafagoaz, maestu aldera, eta aprobetsatuko dugu bebai goiza, gero eskiko parke naturalea joateko, ze bestalde bebak izu Euskal Herria dana da, baina Arabarriosa hor daukagu, eta zen dugu venga, bagoaz goruntza, jende gehiago gutxiago gongo denez, jende gehiago egiteko, eta gero atxaldean aukera bebai hauek izateko Arabarriosan parte hartzeko, baina pizkat egun osa korrikarekin lotuta egoteko. Egun hauetan gazte asko ikusten ari gara korrikan, eskolako ikasle asko ikusten ari gara, ez dakit euskaren egoera zein den, zuen kasuan pentsatzen dut ikasle hauetako gehienek etxean gaztelaniaz egingo dutela, erabiltzeko zaitasunak ere bai, zertan da euskaren egoera? Pues gure egoera momentu hauetan, Arabarriosan ja uneko 40 edo euskalduna garela, izan dezakegu, baina egia esan da familietan, bueno, 45 urtetiko familiek umera zeme alaba dituztenak euskarak ez dakite. Baina 45 urte berako familie gehiengoak eta umea baldin baditugu, pues bueno, ja familie euskaldunak hasia sortzen edo egiten, bai? Urumeak euskaraz ez hitzen, urumeak euskaraz amesten duten, nola bai dana euskarekin ja lotuta, urumelak. Pues Maeztuko eskolatik etortzen gara. Eta zeigarren mailako ikaslako. Eta zerratik korrika? Zerratik atera zarete korrika? Pues euskaraz gehiago hitz egiteko. Bueno, hemen zabiltzate, autokoraganan korrika atzetik. Zer martxe edo zertan zabiltzate?
Martxan, ba, bueno, beste biak igo dira furgonetara. Ba, bidatzea, berdena ongi de joan. Eta gu atzetik an, aurretik an, a karabanan. Gero jugo era bastidara. Hori, ni gero musika jarriko dut bastidan. Korrika etorri arte antxe izango gara. Zabiltzate, herri-zerri, korrikaren atzetik, tarteka musika jarri. Hoi da. Zein dinamika dara mazue? Egun ez egun, zein da zuen martxa? Bueno, ba, esnatzea, sortzik aldea horta, korrika harrapatzen dugu, behiratzen dugu dena ongi dijoan, gero aurreatzea, eta aukeratzen dugu herri bat, nun, hane musika jarriko dut. Eta, gero, bez, ja, musika, ba, ordu terdi, o pare bat ordu musika jarri, eta berriro korrikari itxoin, dena ongi aberdi joan, eta jagu loitxera. Eta barrutik nola bizitzen da korrika? Desberdina da? Kanpotik behiratu barrutik bizi? Bizitzen da oso, osea, da oso onkigarria, oso onkigarria da. Da dena ikuste dituzun irudik, pasada bat. Komendatzen dut korrika barrutikan zautzea. Igor Elordu irekin gaude, korrikako furgonetaria da bera, furgonetari, bitalde furgonetari bateko kidea. Hamaikak dira goizean, ze ordutegi dara mazuela? Ba, ez dakik oso ondo ze orduan ere, ondo ez dakik gaurre zaterako, hartu dugu lauretan korrika. Beraz, ordu iterdietan gozaldu dugu gaur, eta guretzako hamaikak dira hori esan duzu, eta utzi behar dugu arratzaldeko ziretan, emara burduko atxan da. Eta beste amala burduko utxune bat, bihar berriz lasteken azaltu. Hori da, kalkulak egin da, arratzaldeko ziretan utziko dugu korrika, beraz, goizeko sortzietan hartu behar dugu. Korrikan urte batzuk badituzu, furgonetari lanetan, ez dakit barrutik nola bizi den korrika, lekukoa ordu oro hor ikuste hori nola bizi den, emozioi nola bizi diren furgoneta barru honetatik. Oso modu intentsoan, oso modu intentsoan. Gainera, eman dezake beti berdina dela gauza bera, oda lekukoa esku aldatu eta korrika egin, baina aurpegiak desberdina dira beti, eta emozioak horiek bakizaren ari da eta guritaz bitu egiten. Ba, nik uste dut horrek ematen digula ere bai, bultzada hori, ez? Idauteko amala borduko txandak eta adelantea duguna. Eta azken kilometro hori Gasteizen, urtean izango da Gasteizen, nolako izatez azken kilometro hori furgoneta ez da? Zean ja furgonetarik ere ez dago? Ez, azken lego metrotan hori ja furgonetarik ez dagoten, bajatu egiten dara, ditxe egiten dara, eta oinez egiten ditugu, ba, azken lego kilometro lekupera ematen duten horiekin, eta normalean negar malkotan egiten dugu. Bizkai aldera joko du lasterketak, goizaldean Aieraldean ibiliko da, baina goizeko hamaiketarako Basaurin izango da. Txoriarritik eta Uribekostatik pasako da arratzaldean, gauean Ezkerraldera joko du, Barakaldo gauerdian. Hementxe, Bastidan jarri du mugarrietako bat 21. korrika honek, duela bi urte Santiago Zubian bat egin zuten euskalgintzako eragileek eta erakundeetako ordezkariek, gaur Bastidan egin dute horrelako keinu bat, eta keinu horretatik harago konpromiso batzuk ere sinatu dituzte, aro berrieri klika izena jarri dio ekitaldi honi AEK-ak, eta helburua izan da 22. korrika baino lehen eragile bakoitzak zer konpromiso hartuko dituen adieraztea. Erakundeek elkarrekin egin dute konpromiso horren sinapen ekitaldi hori, bai Euskararen erakunde publikoak, bai Nafarroko gobernuak eta bai Eusko Jaurlaritzak, euskalgintzako eragileek kontseilua tartean zela, nor bere aldetik ere sinatu dute, zer konpromiso hartuko duten 22. korrika baino lehen. Erakundei dagokienez, besteak beste, hitzeman dute euskarazko ziurtagirien bateratze prozesuarekin aurrera jarraituko dutela, eta umeen trukaketarako proiektu egonkorrak sustatuko dituztela hemendik bi urte baino lehen. Sinatzeko ekitaldi honekin, elkarrekin egin duten ekitaldi honekin, beste mugarri bat jarri nahi izan dute elkarlanerako bidean euskalgintzako eragileek eta erakunde publikoek. Ta, eskua berotzeko. Furgonetan dabilenak, bai, meritua daka, dio. Zeni hamaika egunez ibiltzen naiz korrika, bai, eta hor furgonetakoa zenbat lelo dakizkin. Bai, oi, artea, bai, nola da. Dena gaina, errimatuak. Bere behar dan modun, zingo zu ba. Ez que euskaldunak ega eta... Nola da hoi da. Tipi tapa, korrika.
horrima asonantea, no, o baino? Petaka bodega. Petaka bodega. Petaka bodega, hor... Ipi, ika. Ondo, ondo dijoa, ondo dijoa. Bado bestia, bera... Ika, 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 banator korrika. Osondo hor, ika, ika, korrika. Jasta, hau da, ari, ari, ari. Gu korrika, lari. Ondo, ondo, edo zein. Baina hori da, edo zein hitzak zubukaer hartuta egin, ez dakit. Ba, une, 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 ze ona loitzune. Ja, ez da, indeu, indeu. Motibatu ite zaitu. Hemenik inoizu da razio hori. Bai, bai, baina erremana aldatzen junda, eh? Garai batean etzian olako errimak iten. Leluak ere. Lehenengua. Nela izan zan, lehenengua, lehenengua? Lehenengua izan zan. Gu euskarari bai, o zuk, zuk ere, euskarari, zu ere, zu ergati hori, mesedez, mesedez. Zea, belarrik. Bai, gu mine indik, zu ere, euskararen alde. Bai. Ondo, ondo. Pa, jo, zu. Pa, bai, zu ere, euskararen alde. Olako zehosa izan zen. Baina geho, geho, hor ikusi zuten, ondo zihuala, bapatian, jendia berantzuna, ontzuan da. Ta motibatu intzian. Gora etorri zian. Gora etorri zian. Gora etorri zian. Eta bigarrena izan zen. Bai, izan zen. AEK, euskararen alternatiba, erritarra eta korrika. Oi da? Gero. Gero, jarraitzen zuen, eh? Bai, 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 koma, koma, koma. Korrika, bai, euskararen, alde, olako... Olako... Mugimendua. Mugimendua, denok, guazen... Koma, koma zeukan. Horrekin ja, oza, koma. Zan, esan di, subordinatu. Koma duna, horrekin, kapentsa hor furgonetan. Horrek, etzekan, errimoik... Hoi, etzen euskaldun batek. Ez! Asmatu. Ez! Errima gabe. Eta umiak, doi nola ikasiko zuten, ba? Umiak nola ikasiko zuten. Ta dantza. Ta erringona nola ingo zukorrika. Ezintza, eka... Euskara alternatiba korrik... Ezin da! Ezin da! Ezin da ikastola neumia inola nola erakutsi. Hombre! Oi, oi, oi! Oi! No, aurten zehoz entzun dut horri buruz. Umiak eta... Ezin zutela da. Ta ritmoa. Ta ritmoa eta arraro. Bueno, leluak inetzen izango. Leluak inetzen. Bueno, tira, baina orduan, oi, intzitzaien, ja, gora igozian, eta kabian norbaitek, oza, furgonetakoak, ja, baja eman zuen, esan zuen, nik berriraz nator, oza, oi, oi, zer, da? Eta orduan, ja, esan zuen... Evoluzionatu zen. Evoluzionatu zen. Garapena, garatu, garatu. Eta orduan... Evoluzionatu, euskaltzen diak onartua dauka. Ba, bale, ba, orduan ondo, orduan esan dezakegu, ba, evoluzionatu. Orduan, bai. Ja, gauza laburragoetara. Oso laburra. Eta errimatuak, euskaldunok, gauza bat ondo iten bakigu. Tada itz jokok iten. Hombre. Eharra. Bertxolaritzaren sehaska. Aska ontan, eta, bai. Sehaska, eta litera, eta dena. Dena, bai, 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 ondo. Eta odolian. Odolian, hoi da. Petaka bodega. Eta behala, eta aite zeskizu, da jendia zuk. Eta orduan, balelotan ere, zantzuten bagoazen, hau aplikatzea, ez? Bai. Eta orduan, ja, zizitzaizkigun, gainera, sintesia. Zer da bertxolaritza? Sintesia. Eta orduan, hortxe. Gauza gutxikin, gauza asko esan. Hoi da. Eta horra ziztian, euska aldun. Buah! Hoi eharra izan zen. Hoi izan zen. Osa, denak bera txundituta. Osa, euskal duna, euskal alduna. Eta gainera, ez da, osa, esan nahi azukan horrek. Osa, al, duzun, du, dun. Eta euskal dun. Dun, al, dun. Osa, da, botere du, dun. Oh, horrek, bia, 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 komo eskarpeaz. Bai, bai. Geo, geo, bat zuk. Armatu zuen. Bat zuk. Batzuk! Oi, ez dut zu, begi biztan eukiet, ez dakit zen bat urtetan, askotan. Eta ez zait inoiz okurritu. Eta etortzei abia, bapatean gero, be? Eta batzuk, bat, nik, oi, batez batzuk dezu. Batzuk gugea? Batzuk gugea, batzuk eta bat nik, batzuk. Zodagarria, oi da, oi da. Nola esan daiteke gauza gehiago itz gutxiki. Esto, esto. Esto. Oh, eta gero ja... Eta gero, buah, gero brutala, aurtengoa. Aurtengoa brutala. Brutala. Kleka. Eh!
kabe kilokin. Hombre, guria. Guria, ya está, dena esan da, no? Ta, zu bakizu, oi, euskera dala. Bakizu? Klika esan da. Hombre? Oi, euskera da, kabe kilokin, oi, guria da. Esta, eta ez tezu, ez zer gehiago esan behar. Internazionalizatu indeu leloa. Bai. Klika. Klika, denak esateko modun, horrez dago tzatzu, ez? Edo nork esan dezake, claro. Eta ba, guria. Ta deno dakite euskera zaiala. Ta hemen dikana aurrea, bai? Beraz esateizuten, bai? Asko zei laburragoak izango ja. Hombre, jaztakau! Zea, zurt, zart esan da, euskera zaizela. Hombre, eta jendea jaztaka denbora, hola, lelo luze bat esateko, gaude, hemen dena komprimitzen. Bago, la... O... Otx, ei, za, ap, ye, txe, edo, si, txa, txitukariarekin, oire guria da. Zu, iep, eta ulertzea, iep, aizea, eta bakite, nire bakite, euskera zaigela. Hombre, ondo, eta gero ere hor izan daiteke, xu, a, ha, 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 ez. Hombre, edeno dakite, euskaldunak nola iten daun parra. Ja, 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 ez! Bai, bai, egia da, kaletik soaz, eta entzuten da, oza, edo zein izkinetan umiak eta entzuten dituzu. Kar, ez que kade kilokin guria. Bai, guria. Bai, ez que ez dakit nola, ez gian, orduan, bai, hori, bai, izan daitek, karrika. Karrika. Jasta, indeu beste urtetako lehenua. Beste bero tuta, ja, gea. Hori, zuk esan dizuna, bokalak. Bokalak. Korrikara. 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 Mantxa bada bai. Oso asko luzatzen bada, ez, baka da. Oi ez. Oi bai. Ondo. Korrika. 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 Eta batzen berotzea. Korrika. Garen eguna Araban egin du beraz, 21. Korrikak, bihar Bizkaialdera joko du. Ikus ditzagun, Araban bildu ditugun irudirik onenak, Oiane Perea Perez de Mendiolaren bertsoz lagunduta. Bihar arte! Zer izango zen ezer ezetik, abiatu ginenean, Mendialdea herri osatan, Trebiñuko bazterrean. Lotxagabe eta ausart zirenak, erdaldun astapenean. Zuloa eginez patrikan eta izerdia azalean. Zenbat histori txoro joan den lekukoaren barnean. Eko aizea izan daiteke onen errudun gurean. Metro askoko kilometroak edukiaren bidean. Barraskiloak eganda biltzan, korrika datorrenean. Sakana naize biziak auspo, eman dio lautadari. Atxeterik gabe korrikan, gure hankak dira ari. Aritz pagoak biluzik baina, elorriak ameslari. Ez dio dolki bolur patata, matxoli batakari. Nafar ertzetik herri osara, arkaitz artean kantari.
Urizarretik sistoleta, diastoleako pari. Trebiñona gurregin ondoren, irribartxu egunari. Ea odola iristen zaion, Arabako bihotzari.